Zelako txa. Fresko iteik, Negua bukatzea ja. Zate jati, nahi jaztutzen ez eskiak neskan forma. Garaionen hau da berriaek. Negu gogorra eta geho berzaragia ikusten azte ganean. Ja, tio, nuntzedek xortak. Hori kalamida jasatera. Nire txinotz larri hitzen dago. Mutil bet biotan giltza finisteko. Egunez etxeko lan eta sarduratzeko eta gero gau ezoa berotzeko. Da mutu bada nobeto, da beti frakala urretan juti. Bai, udaberriko prakamotza faltan botatzen dira. Epa, behitza zintzetorri genan diktu. Ez zen Pako, baina biorik ez dira bikote. Ez alzen, Gloria? Uste dira jaz daola Pako porrosekin? Gloria bai, Gloria bendita. Beti aztez eskiak neskan izenak, tio. Danak izen iguala eduki bertziat. O bestela zenbakia jarri berko eskitxen, hola ez gintuan aztuko. Ez daik neska guztiak iguala itukla, neska bea ituk. Pako bai, Pako porras. Holan deitzuten batzuen ziokin gau brageta azpizen. Leizuri? Ba, mutil guztiz etiz bardinek. Bardinek ez mutil beradiz danak. Ni behintzat behin da berriz topatenek tipo sistrin bardinekaz. Gloria naizpa estek bestia esalako. Kristori itxusia, Neska zatarrak etzien inoiz ligatu, Mutil itxusizek ezagun lige biharko zan inoiz bez. Holan evoluzin jugoaz ezagun. Zagertzen jungoitu, gutxinaka. Lori solda pizka bat txonia, oso gaizki Pakito. Porras jauna besta oso ondo zazten. Bai, beti Salomon bota hoiekin. Da egunero daruzen frakasarro rekomenidatxo aldatutie. Neri boteidun alkondarek antzera ematen jate. Udaberria ekela imaginatuko jago. Beiratzea zei purdi zekagen, tio. Hostia, da ze hanka, tio. Ta ikusak hanka tartean zekagen tartetxua. Hostia, tipillak eteskak. Sekulako baina tripa perfektua zekak. Ta hiebeltzoi zorbalda horren gainean, hoi dala Gloria bendita. Zen morenito dauen Pako. Tipo hori esale pixkat zarra gure gloriantzako. Zarra ez, zu normala. Eta nolako handia dagoen. Zelako zorbaldia, zelako eperdize. Gloria, favorez, ez zitan jantzitako joiek. Kolore gehiagiz ezka gaino. Eta ze beso neskato, ze beso. Neuk erakutsiko txuzerdan zoriontzu izatie. Baina zuek zazarete mutilak? Baina zuek bidez ez zarete, neskak?